Nahi dozu hori nik eruti, zutzako igual pixu larri dauke. Hain sensiblik zarie bakarrik negarra itxozuela. Ui, gaur be humore txarreko, reglia zahala. Zu guapiza, ez daukezu listi zen biharri. Ez ale pilauko? Ezen kirola mutila emangozu. Argalduen bierko zeuke. Eskote horrean zelan ez duzunen begiratzi ba. Emakume izen da ondo giratzen dut. Eukiko zu aferixe prest, ez da? Ez hartu hain serio, emakume anak zarie dramatikuketa. Honek hitzek, ezagunek eitxatzu ez. Niri bai. Niri bai. Bai. Guri bai. Niri bai. Niri bai. Niri bai. Niri bai. Niri bai. Guri bai. Bai. Niri be bai. Guri bai. Niri bai. Niri bai. Ez zabakarra. Zuri modun beste jente asko ipaseten jako. Eta honek, gugan sortzen daben sufrimendu eta frustrazio inkati moztu inbida. Onarte zine da, gizartiai helarazi bierra da, eta aldarrikatu inbigu. Nork garbitzen du zure prakata jertzea, eta nork txukuntzen du gehien bat etxea, gutxiegi da noski lana eskertzea, tokatzen zaiguna da ardurak hartzea. Mikromatxismo hauek guk deuseztatzea. Mikromatxismo hauek guk deuseztatzea. Konturatu zari ez eman mikromatxismo pasetan dizen egunerokotasunin. Bideo honetan hainbat agertzen di, eta behar bada ikusle asko ez dio hartu bezain honen presentziaz. Askotan ez dutzegu emoten arazo honei benetan daukien garantzixe. Zoritxarrez, matxismoan egoera asko ez di begibistaz ikusten, baina emakume askok sufritzen da egunerokotasunin. Egoera horrek identifikatzen eta salatzen ikesibigu inork ez daixen sufridu. Danok merezigu bizitza bat, beldur barik!